Elene eta Loreto gara. Eta gaur, albondiga berenjenaz beteta egingo ditugu. Orain, berenjena labana batekin erditik mozten dugu. Berenjenei korteak egin eta gero, plater baten ipintzen ditugu eta mikroguinean sartzen ditugu. Buru bat botatzen diogu. Mikroguinean sartzen ditugu 10 minutuz. Mikroguinetik atera eta gero atzeden hartzen uzten ditugu minutu batzuk eta ondoren koilara batekin ateratzen ditugu bol batera. Orain gatza pizka bat eta arrautza botatzen dugu. Dena nahazten dugu pasta homogeneo bat lortu arte. Orain, 80 gramo ogi birrindua botatzen dugu. Nahazten dugu. Orain, 10 minutu oskailuan uzten dugu. Oskailutik ateratzean hartzen ditugu eta bolak egiten ditugu. Eta nik bitartean tipula pikatzen dut. Tipula horrela geratu da. Ogi birrinduarekin reforzatzen ditugu. Berja batean olioa botatzen dugu. Albondigak horrela geratu dira. Habean txartzen dugu 10 minutu 200 graduta. Labean dauden bitartean saltze egiten hasiko gara. Horretarako lehenengo olioa botako dugu. Baratxuriaren bi hortz mozten ditugu. Dena batera sartu ginera botatzen dugu. Orain tomate saltza botatzen dugu. Eta dena nahazten dugu. Orain albaka eta gatza apur bat botatzen dugu. Orain albondigak saltzarekin ipintzen ditugu minutu batzuk. Bukatzeko nahi duzu moduan plateratu alduzu. Guk horrela egin dugu.